eskerrik asko saria gaitxik eta zorionak saria jaso duten guztiari. Eta bueno, ez dakat gauza interesante asko esateko, baina bueno, behin han ikusten duten eukinean lehenengo entrenadorak imak esan zestan zerbait galdetzen zestenian kluba aipatu behar nebala eta hemen dakagun gauzak eta ordutik egisa esan da gauzak asko aldatu dira, baina herrian eukidot dan eitxiko aukera, triatloiko taldean hasi nintzen, txirrindularitzakoak eman zisten aukera bat beste inun eukiko esnebana, eta bueno, pasatzen dute urte guztia karrerak bilatzen eskina guztietan, baina gero ez gara konturatzen hemen dakagula azkenean karrera honenak. Oin dela 2-3 aste arraten egonda Bolunburu, eta nik indadakat urte berdinan postu honagoa behobian hemen arraten baino, eta berdina duatloiakin, Balenciaga bat korritzeko aukera eman zesten, eta hori dana hemengoa izan gabe ez neban inoiz eukiko, así que eskerrak eman eta gutxi gehiago.